Bueno, tetuan bada bidaia bat, bada bidaia pertsonala, baina baita ere bidai kolektiboa, ezta? Nor garen, zer nolako identitateak ditugun, eta zer zain nahi duen migrante hitz hori esploratzen duen ibilbide bat bada ere, ezta? Tetuanen asmoa batez ere edo abia puntua nire historia propioa da, baina nire historioa disolbatu egiten da historio kolektibo baten barruan. Niretzako erraza zan. Nerekin neukan motxila baten barruan zegoen historia zalako, ezta? Neuro historio propioa, nere familiaren aitarena, ezta? Aita tetuanen ez zen, eta gero Euskal Herrira etorri izan zen, alabearrez, eta bertan, herri txiki batean, Euskal Herriko herri txiki batean, ama ezagutzen dut. Haien arteko bikotea edo eskontza, etzan amaren familiarengatik, baimendua izan, eta kontra egin zuten eta aurrera egin zuten, ezta? Gero denborarekin berriro ere anaitu egin ziren, aizpotu egin ziren guztiak, ezta? Eta horrek niri pentsarazia egin zidan, zer gertatzen den gurean besteak definitzen ditugunean, ezta? Beste bezala. Nortzuk dira besteak eta nor gara gu kolektibo bezala, ezta? Eta horrek eraman ninduen aitaren historia hori esploratzea, amarekin zuen harremana, gure herrian gertatzen ari dena une honetan bertan, ezta? Zelan definitzen ditugu zenbaki bezala, masa amorfo bat bezala, migranteak deitzen ditugun pertsone horiek, ezta? Uste dudalako danak garelako hangoak eta hemengoak. Ikusle bakoitzak pelikula bat eratuko du, nolabait esan da, ezta? Nire asmoa izaten da, ez dakit lortzen dudan ala ez, hori ikusleek esan behar dute, ezta? Baina nire asmoa izaten da pelikula libreak, askeak eratzea. Batez ere ikuslearentzako, ezta? Hau da, dana janda ez emotea, ezta? Eta beraiek ere bilaketa bat egitea pelikulan. Baina ikusleak ahaztu gabe, niretzat hori importantea da, ezta? Nire egoa alde batera utzi, eta nok daukagula gure egoa, sortzaile moduan, ezta? Baina kasu honetan batzuetan alde batera utzi, beraien egoak nolabait ere indartzeko, ezta? Edo astintzeko pixka bat. Bakarrik ezin dituzu gauzak egin pelikula bat egiten duzunean. Orduan horrek eskatzen du talde konexio importante bat eratzea. Behal duzu lantalde potente bat, historia sentitzen duena, historian sinetzi egiten duena baita ere, ezta? Aurretik Saio Etxebarria eta biok egin genuen irrintzen oihartzunak, Txelu Medinaren laguntzarekin, Lurralde Hotzak bakardadean kokatxo artean egin nuen Txelu Medinaren laguntzarekin, eta oraingoan ari naiz lantalde askoz ere zabalago batekin lan egiten, adibidez Gentzaren Martinez de Osaba, Marmoka Filmsekoa edo alez García de Vicuña Marmoka Filmeko beste ekoizle batekin, ezta? Orduan beraiekin batera proiektu aurrera eman genuen. Konplexua izan da, ibilbidea, pertsonen ibilbidea, Irina eta Mohameden jarraitze hori egin izan behar dugu urteetan zehar. Egin dugu rodajea pandemia garaian. Gauza asko eskatzen zituen, eta gero merkatuak edo zinearen industriak eskatzen dituen pausoak jarraitu egin behar ditugu. Lan bakoitzak forma bat hartzen du. Istorio bakoitzak eskatzen dit formula berri bat. Eta hori izaten da nire sorkuntza prozesuan abia puntua beti. Nola kontatu? Kontatu nahi dudana, zer eskatzen dit istorio honek, ezta? Ze forma eskatzen dit? Zer nolako ikusentzunezko identitatea eskatzen du, ezta? Eta zentzu hortan egia danik pelikulak ikusi egiten ditudala. Bai, irudien bitartez pentsatzen dut. Zinea irudien bitartez egiten dut. Ez horren beste hitzen bitartez. Niretzako hitzak gero etortzen dira. Ni pelikula asmatzen dut buruan daukat eta proiektua buruan daukat, eta gero hitzeetan bilakatzen dut. Kostatzen da batzuetan, ezta? Zergatik merkatuak zure lana nolabait kutxetan sartu behar du, klasifikatu egin behar du, ezta? Ulertzeko eta ze publikoarengana salduko duen obra pentsatzeko, ezta? Publiko honi zuzendutako kutxa honetan dauzkagu horren beste pelikula, horren beste istorio, beste honetan beste horren beste, ezta? Eta nire pelikulak
klasifikatzea usteot batzuetan komplikatu egiten dela, ez da. Beti miretzi izan dut, nire festival favoritoen artean dago, ez bada favoritoa, Xixonda. Gaztetatik joaten nintzen nik kritiko moduran pelikulak ikustera bertara, ez da. Eta orain, zail ofizialean zeure pelikula bat ikustea, hain euskaraz egindako pelikula bat, diru gutxiekin, beste narratiba bat eskaintzen duena, itzela da niretzako, eta gainera horri gehitzen baldin badiogu gero nire hirian edo herrian edo Bilbon aurkezteko aukera izatea, dobletea da, ez da, poz bikoitza. Badauka ibilbide bat ja markatua, Euskal Herri osoan zehar emanaldiak egongo dira, izango da datorren urtetik aurrera, eta gero badauka ibilbide bat prestatuta estatu mailan eta nazioartean emanaldi desberdinekin, ez da. Zine aretotan ere pelikula estreinatzea espero dugu, hori da asmoa behintzat, eta datorren urtean izango da estreinaldia.